Gabon eta ongi etorri mundu guztiari zer modu zarete, ondo? 9:30 ja oraintxe puntuan eta hemen dago gaur gauean. Udazken giro bat ikaragarri. Bai, ilundu oso zer eta pixka freskatu ere. Udazkena? Ez, udan gaude. Orain ere udan gaude. Gaur, abuztuak 29, eta berez gaur ez, baina pixka tokatzen zaigu esatea. Zorionak eta urte askotarako Jokin Aierre garai, adizkide! Malzua, bestela ez dituzu gaur bete, Igandean. Egin zenituen. Zer Hori noiz da? Igandeak abuztuak 27, 32 urte, mire. Ni bezala! Kintakoa. Dero kintakoak. Ze ondo! Julen eta txorak eririk ez, baina nik bezala, 32. Bueno, baina ez gauza bat, bakizu ez dala zure urtebetetze eguna bakarrik? Ez, eske bereia izan da. Bueno, baina gaur, gure regidorearen urtebetetze. Mikel, guapo, pasos. Haure kintakoa, Urte askotarako, Mikel. Eskerrik asko. Gure regidore jauna. Gaur zenbat urte? 22. Hogeita zenbat? Gaur 22 urte. Pentsa, saio ontara iritsi zinen. Kaleran? Gazte, oso gazte. Oso, hogeta bat. Zenbat zartzen du persona bat, Miren Nogales Asko, zuzentzeak. geixegi. Ze ondo hasi ginen? Bai, Ondo hasi ginen, hasiera politak izan ziren, baina behin ur pistola bat lortu zuen Nogalesek. Eta horrek zartu zaitu asko, Mikel. Bai, asko, Eta geixegi. esan beharretena da, lehenoen saioan, harrapatu iketela, eskina batetik joan izan eta... Gaur ere guzti zaitu? Gaur bai. Bueno, Kamiseta aldatu behar. orduan gaurkoa jazta. Ez da gaben nago, osea. Ba hori da, gaurkoa ere, beste opari bat gehiago. Ba, beira, zuri opari hori indizut, eta neri beste opari bat indiaten nire urtetetza izan gabe. Hori ere ia. Bakizu zen, gaur, sorpresa izan de. Juna izan latzea, eta sorpresa ez dezu ez zerbait ezberdina ikusten. Bai. Gauzka jantzita, Julenen galtza. Ba, beira, nire galtzak ekarri berdean, ekarri izkiaten Julenen galtzak. Esango nuke, niri baino hobeto beratzen zaizkizula, Nogales. Baina atzetikan oso ondo. Pixka bat gazteago egiten zaituzte. Ez gaur hariko garelako, gaztetasunaz, eta... Hemen 22 urte betetzen ari bai gara. Gora, Eskerrik asko, animo danakin. Venga, Mikel, a tope, Ez garen gehiagin guztitzen gaur, Venga, bixi, ez da broma? Zarautzen, freskatu egin du eta deixente gainera, Poliki, venga, ba. Eskuila, berotzeko, berotan sartzeko. Goitia! Gabon. Jokin Aierre garai, 32 urterekin gaur. Eta gaur, Marito! Hemen isilik dio. Bi eta garatia! Papa Maritoren. Eta beste lagun gazte bat, dator gaur bisitan. Oso gaztia. Eske gazte mantentzea ze kirola asko egiten du. Kirola, bueno, eske ze fuerte dago. Esango zenuke kirola egitea dela gaztetasunaren sekretua? Bueno, pixkat. Nik ez diten, asko. Bueno, pixkat. Orduan zure sekretua zein da? Nire sekretua da ni izatea. Gora biotzak. Hau esan da, Pablo Cazalis. Zagutzen duzue, badakizuen orden? Pablo Cazalis. Zarauzko semea, zarra. Tipo sendoa, indartsua. Eta esan diate... Baten zeri oso gatorra. Eta esan diate kaina emateko, Pablo. Kaina. Gaur zerbait egin erdu, Bai, kaina emateko, Pablo. Esan diate, kaina eman. Arekin esango dugu eta gaur. Zuekin. Gora biotzak! Guazen! Baita zui ere, ongi etorri den denoi esan bezala, Iana Maritorena. Gabon. Esan ditzakegu gure adinak, ez da? Bai. Esango nik edo zuk esango duzu? Nik esan dezake. Bai. Zuk, eski? Iana Maritorena, 29 urte. All right! Horrendik ere, bizita oso bat aurretik. Jakina. Hombre, Ana Goitia? Ana Goitia, da 25 urte. Zer, Beira, okerro izatea, gutxio esatea, 25 okerro urte gatzea. emoten dutena. 52 daukaraz. Vale. Ez, 51 bat. Ondinoko. Urrila arte, urriak 12, Bueno, nik esango luke. Nik esango nuke, ja zure 52. urtea bukatzen nahi dela eta 53. hasiko Ez. Baina, aurrera, Jokin Aierre garai,
Jakin nahi erregarai, 32 urtein berri, eta oso pozik. Oso ondo. Gehiari da bere 33 garrana ere erretzen zure teoriaren arabera. Oain hasi da bizitzen bere 33 garran urtea. Nei berdin zait, zerroak bizitzen non bitartian, 33 aurrean. Niri behin mediko batek esan zidan, zuk daukazu, orain daukazun adina. Orain txe gaur ordu hontan, dauzkazun urte kopuru. Oso ondo. Ba, txalo bat, zure meikoa. Gazte gara gazte. Eta oso konforme gaude, bai. Eta bakizu zein dauden gazte. Eta hemen daudenetik gero eta gazteago ikuste ditut. Bakizute ba, festa ibiltzeialako eta festetan gaztetasuna sortzea, barrura. Ezta? Beti alai, beti. Festetan barrura beste goza batzuk. Bueno, baina gaztetasuna bai gure erreportariak dira Nerea Mazo, Ander Elordui eta Carmele Gizasola. Plentzian Nerea Mazo eta Bakion, Ander eta Carmele. Nerea, gaur niretzela zatot, koleta istu batekin. Ze guapa. Ondo? Oso ondo, bueno, a ber, konfesatuko izuet, koleta gitu dudala, ez daukabanean guztiz garbi, baina gura. Beste huriekin, txika. Baina, bueno, guapa, festarako guapa jarren naiz, naiz eta, bueno, strukituak aurkitu behar ditugu. Bertzera turri gara, gaur hasi dirako Sada Antolinak, bertako jaiak, eta, bueno, abuztu amaieran izaten dira, eta naiz eta Bilboko jaiak hurbil dauden orain, jendea indartxu iristen da San Antolinetara, eta Bilbotik eta Uribeko zatik jende mordoa tortzen da. Eguraldik txarra dagoela, guri bost, parranda botatzea piba gustatzen zaigu, eta egun osoan zehar, ambiente paregabe egon da Plentzian. Herri bazkari uki dugu, 6etan txupinazoa bota dute, eta gero orain Osabi erromeria jotzen arituko da, Astillero plazatik. Gu bitartean hemen jarraituko dugu, aberrez garen gehiagi bustitzen, ez dut uste, zeninator Arsenal guztiarekin. Ondo pasatzera, Euskal Herriko festak, naiz eta euria egiten duen, guk bizi bozago gau beti, eta ondo pasatzeko gogoa. Gero batoz gehiagorekin. Txalo! Joder, Sartu zain gaztetasuna, eta. Nik uste trukoa dela ez gazte izatea baizik, eta koleta ondo estutzea. Eta nire ustez Ideiak argitu egin zaizio bizkan bai, eta bakizu baita ere zer, herri guztietako herri bazkaira jutea. Bai. Nik uste eta urten, herri bazkai guztietan Nerea ondala. Bueno, guk ere hemen gau erofatzen dugu herri afari bat balitzu ez dela. Bueno, hori bai. Eta zutik, eta... Iruditu zait lehen, Carmelek ere koleta daukala, mototxa eginda? Mototxa egin du. Zergatik ote? Bera ere, hileak izkun duela etorri delako. Ander Elordui eta Carmele G! Bakizan! Carmele G? Gaur ze txarto bitzizarian zuek hor merendolatik, merendolara. Kaleak, bueno, ze ondo paston guk bebai, Carmele. Gaur egun polita izan da, izan Carmelek, erakustalde eukin duelako. Eta Ander baidekin egun guztixe pasatzeko aukeri eukiot, horren bizi modu ezelan dan, horren lana zelan dan, Ander. Bakioko paisaia eder honetan, beti... Atertu oso, eurixe, danetik pasago. Baina ze polilla, ze mozorro polilla dauzan gaur. Bai, gaur mozorro eguna dalako hemen Bakioko izan eneperin, izan da jaia, baina ratxoan hemen familiak, gazteak, heldua, goxeak, ere, mozorrotu dira. Danak mozorro dute. Tander zentzu duz gaur mozorro dute. Ba, gaur mozorro dute, etorri dire gure irukotea, aurrera... Laukotea? Edo, laukotea! Ai, Medusa bada! Karabela Medusak, badakizo uda, Medusa portugesa honek ukindo guztura guztien, eta nola ez, mozorro paregabea, mozorro txuloa zuenak, bebai? Oso txuloak. Eleganteak. Ba, Carmela, hasiko gara, erronkagaz, hartu leku, Nik hemen korometra prest, hemen Bakion. Lasai, Badakizuen, 2 minututan, ea zenbat jasoaldi, bai, laukote? Ba. 3, 2, Errekoan non dago, berroge. berrogei altxaldi. Hortxe! Nela pauna! Gora pauna! Gora, San Antolin! Nena! Zuek esan duela gaur San Antolinak hasi duzuen. Bakizu nize beharko eten hori indagera? Ondo, ane! Oso ondo. Bakizu ze beharko eten hori indagera nik? Bentolin. Venga, neskabotila! Gora harri hori, eta gero bera, eta utzi hurrengo hori, eta Ez di azkarrenak, baina ez baina. Bueno, nago, Karabela buska gorago, Berrogei segundu. Karabela hori neko entzatu da, Hortxe! Perfecto, gora. Ondo.
Carmele txiren laguntzaki. Denek egora. Segi, venga, bildu! Esan eskerra. Bizkarren arte. Gero kontatu behar. Zulo, etorri den bezala una prueba. Ni, epa. Carmen Jonera. Erdi egin duzue! Uda bukarak kontatu behar dugu. Karmelekin ditu altxaldi goizdik, Ama bida iritsi bai. Erdi. Dozena bat ingo dute? Venga! Gero tobeto. Neskatu zondo idea. Baina, errele bat ematen oso lasa. Tranqui, segun festetan gaude. Hor. Minututa berrogeta bost. Amen, a ver, koleta bat. Tentakuluak koleta bat. Nere amazari bezala. Sorti segundu, baba. Venga, amairu da. Amairu. Número japonita. Denbora! Amairu altzatu. Amairu jasa. Amairu. Osato pasatu, Bueno, justio, hori Hori da, ez dakit meduzia oso hori dauen. Baina, gutxien giro politea, jarraitzen dugu, hemen, bakixon, aurrengo taldea bile eta aurrengo taldea zaintzen duen. Hori da, zubero datuzen. Hau da bakio, begira, zoriontasunaren marka, esan nuke gaur, ondo dutela bakio. Ze amairutan jaso dute herria, baina altazio ondo pasa dute, hori den. Txain. Txain ebaitu, A ver, bat bita. Lanean ari gara. Itxain, iru. A ver. Bi. Ai, ama, mire. Hau da, sustoa. Osantzera zaude. Amama miren ez, baina nere aman tankera dakar. Bai, bueno, nere amak, hemen ikuste banago izango, nik ez dakat hainbeste sinbor. Hori da pixka datorkizuna, ez da no? Nere ama oso guapa da, hori egia. Hori ez da etorkizuna, hori da datorkizuna. Bueno, enez da eski ikusten. Zule, susto hartu nahi? Venga, va. Segun. Ja, a ver, Jule. Mira, ez daukat gure aitaren baterantzik. Brad Pitt! Hugh Grant, zara. Hugh Grant. Nahi alduzu, ego pixka. Kafetxo bat, beroa. Espresso, guarez. Denok ingo deu. A ver. Wow, Marito! Marito, baina zu la pena zauz guapísima. Baizea, Hombre, kanak egia zen jabaduzkak. nik jakana badaukara. A ver, goitia. Izango ditu nik etorri. Oso guapa, Marito. A ver. Ana goitia, zuere pixka. Boltzata daukaraz. Neure hemen, bueno, baina askoz guapioz. Ana, igual Lidia Lozano nahi esatu diete. Lidia Lozano. Nahiko luke. Baina txuminero ingo dut orduan. Kana goitia. Goitinero. Jode. Wow! Bueno, nahi konsolatzen hau indikan hilea zikotela. Bai, surfista, hola. Ile pixka bat zendu dizu, baina ez asko. Baina ez Ni hola firmatuko nuke, Turkiara. Bai. Bai. Zuritu. Hau da, bakizu zer gaiti da. Datorkizuna. Hau da, datorkizuna. Bueno, barru biziko behar. Bale. Izan ere. Julen, gaur pizka despistain zara. Julen gaur ez da bilondo. Adinan kontu bakizu. Bai, ja. Urbiltzen ari zaizkio, Hogeita Behar genuen telefonoaren kontua pixka bat berandu xeago. Baina, abisatu Zuzenariari otu zaio hau zela momentu egokia, eta gero niri pixkat... Arretak alde egin dit beste bai. Lasai, berriz egotak. Total. Zibata. Nabaritzen dela hemen sensazio bat, denok ere ez zote hauen pixka bat obsesionaturik, ez dakit lehengo kontu ere bazen, oraingo movida den. Baina gure adinarekin gaztei izan beharrarekin, forever young betirako gaztetasun hori mantendu beharrarekin. Gauza bat esango dizute, baina betaurreko jejantzita forever young. Kenduko ditut, lasai! Honek soluzio horreza baitauka. Batzuk esate dute, Igual pizka forever jam. adina dela, hori da gehiago baby shark, tutururu. Gure... Bakizu zen... Utziko diazu testu esaten? Batzuk esate dutelako. Adina da bakarrik zemaki da. Tala da, baina justu zemaki horrek adierazten du zu daukazun urteko purua, beraz... Eta ez behitzen gero eta jende gehiago da hola adibidez, azala lixatu nahian. Botoxa. Eske azala elastikoa da, bueno, puntu bat arte. Kolageno asko. Kolageno asko, baina, bueno, eta... Beitu, nik ezagutzen un Andre bat, begi bat itxi, eta... Bietza moitzezuna.
Ze hemen inorreza izango betirako gazte. Errespetu bat oian begari, baina oroar ja pixkat denok zartzen joango gara. Noiz arte gara gazteak, Mari Dorrena? Ba, nik uste badagoela erlazioa guk sentitzen dugun horrekin. Ez dela inbeste adina edo zenbaki hori esaten zenutena, ez? Nik uste, ez dagoela adin bat, jaetzea gazte kutsako txartelak eta esaten duten bezala, edo ordu gaztea bukatzen zizunan 30rekin. Baizea, 40ekin ezin naiz gaztea izan? Claro. Noski baiet. Besta, 20ko asko baino. Sigurrak izango ditut? Bai, baina vitalidadean edo bizipozan ez, nereak esaten zuna, eta hor bai, hor adinik ez dago. Zu gaztea zara, Marito? Noski. Zuana gotia? Por supuesto, a ver, ikusi baino etxaten bihar. Hori da. A ver, evidente. Baina nik egizia da konturatu nitzala ondala urte batzuk. Bai. Nik sentitzen nintzen oso gazte. Da, haino bat zaio baten lana, eta kontatu nintzen ni sarrena nintzala. Hori bat. Atela kontuak, etza zuzendariatan ni baino gaztiote zara. Hostiana, eski igualen zara gaztia. Beti nintzen gazteena eta bat batian nintzen sarrena. Zanan, etorri izan zen, errealitatean aurka holan. Bai. Ba, baitu, beste realitate kolpe bat. Ni gaur adibidez ikustia gure regidoriak. 22. Ni baino 10 urte. Esko hori da txustu kolpia da. Imagina. Claro, eta gero esatein, miren, venga, miren, 5 minutu! Zainorek ez diogun Karago, eske, dauzka 22 urte. Venga, nor bere lekura, eta esaten, 22 urte. 5 minutu! Konturatu zaratez ze erreferentzi musikal erabili dagun, Backstreet Boys. Horrek gazte ez gaitu egiten. Baina, gaur... Esko, baina hori bete horreko gatik. Baina zuk, badaukazu horrendik ere gazte izateko nahi, oza, zuk gazte izan nahi duzu horrendik ere urte askoz diokin. Adina dauka, daukana ez, eta ni gazteana ez, orain goz bai, baina mendikan urte batzuta seguruna ez. Noiz ez? Ba, ez dakit, hori da momentuan sentitzen duzuna, baina nik kuadrilla madazkat batzuk, 25 ja, viejovenak diana. Eta bako jaiotzetik. Orduan. Ze batzuk dira, señoras y señores, andrak eta gizonak jaioten dira zenetik. Olako atitzolako, viejoven. Egia da gontzat esango ez, Zatik hartzea gaztetasuna balio positibo. Hoi esan behar nun. Ez zeba da positiboa zeni, oso gaztean nintzanean, orain dakizkian gauza asko ez nekizkin, eta baina asko zobeto bizi naiz, eta diru gehiago daukat orduan baino baitaren, nahi deten nahi. Bai, baina lehen etxen zendun parranda bat 20 urteaz, eta hurrengo unian alzendun beste bat, eta hurrengoan beste bat. Hori egia da. Edo etxen zendun jausten zinin, dezendun apurtzen zertanion jaustenaz, eta ez da berria. Akordatu nahiko nuke unintza enbeita. Muxu bat, enbeita. Badakizu Ana zu zerk gaztetzen zaituen pila bat? Hala, esan behar nunik zerbait eta ja moztu nau. Hala, venga, segi. Ixen dugu naiz? Ona bada esan. Venga, Txarrena esan. bota hor pixka bat. Merezi duteta. Bota hor pixka bat, arpeira. Bota. Vale. Jarpeira dira. Ai, ez da gehatzen, ez que Mikeli bota dio. Pazte bai. Hala, orain segizuk, esan, venga, no, gale. Gaur mudantza bat izan dut. Eta furgonetako naiz, gizon batekin, mudantza egiten lagundu diten gizon batekin, eta esan di. Baina ja bideratuta zegoen, gaia. Txoin, baina oen di joder. Eta esan di. Miren, leno, 45 urteko gizon bat, zarra zen. Guain 45 urteko gizon bat, ez da gizona. Mutila da. Bez? Eta honekin aragoitia, esan nahi zuna. Ez, baina nik esan behar nion gauza bat oso polita. Aragoitia, Julenek esan nahi du. Esan politxa. Esan politxa. Esan. Nik hau esan dut, etxian... Hau izan da, osnarketa bat. Osnarketa. A ber, lehenketia berrogeta marrutea ziltzen zan, klaro, zarra ziren. Bai ba, 45 urtekin zarrak zian, eta gauain gaztea beha. Badakizu zerk gaztetzen zaituen zuan, agoitu. Egiten duzun sekzio bat. Hori pentsaten, Hori izan dena. Hori izan dena. Beste belaunaldi batzuk eta Hori izan dena konta barriro mudantziena. Hori izan dena. Ez que, Ana, ez que... Beito, ni egonin... Ipastarren egonin. Berriro, ez que asko guztain jat ipastarren ekitzeko ondundo ganean. Asko guztain jat, ez ditenaz, eguna pasaten. Eta egonitzen Nati eta Carlos Segaz. Zoragarrizak. Nati badakizuen ordan. Iñigo Agirre, gure zoragarri reportero zoragarri hori. Bere? Beren ama. Krak bat... Emakume horri daukan meritua. Emakume hori da dano batera baino gaztio da beranati. Eta Carlos bebai, 80 urte batek eta bestiak 88 edo. Zelan dago zen, nahi ontxe fermako neuke, ontxe euren modu neuke. Besa ez ikusi nahi dugu hau? Ikusiko dugu zoragarri bizak. Ene amendo berua. Hori ez dut aguantaten hau, Zuek eutxi, neupaino beto eusten dozu. Zu zemat urte daukazu ez? Nik neukotaz
De momento, 87 urte dugu. 87 ez neuke esango, gazti nahi zuentzako orduan. Semirenek esaten hau niri, zerra naixela. Programa. Zer da? Noiz itxi zen duzu gazte izatea, adibidez? Es que esto titxi ondioko. Esto zuitxi, claro ba, hortxe dago. Mentalmente esto titxi. Gorpuzek ere etxen deuz itxien. Ni pentsatot hori importantia dudala gazte sentitzi. Oso ona. Gazte sentitzi. Eitzen dozun biharra, zeukitzen dozuna, ontzat hartzen mozu, satisfazio bat emotu. Claro. Ni pentsatot hori dela gazte izitien. Enbiozune da, pirri barriei, horako mutil guapo bateri konparazio baten, behirata arpeireta. Utxe begira, zauzu. Da, baina bizari gandera. Mutilari begira. Porque no puedo. Ni urrein, eta gana zeutzen osuten, ez dut lehitzen. Bueno, orduan, momentuan, bueltatuko zinien zuen gaztetara, edo zauzen moduan ondo zauzen? Bai, ondo. Zuolan ondo, zuk ez duzu nahi barriro atzeratzen. Ni konformena dugutenaz, da, dire, ondo, guztora dizinaz. Sí, pero que, oye, no soy tan espabilado. Bueno, zoragarri dago, Susan. Ba, hori, geia. Osea, eske... Izan liteke gaztetasunaren sekretua Ispaster? Ispaster, bai. Baina ez da. Badakizu zein den gaztetasunaren sekretua? Esan, ia hau soltatzen duzun, Ez que badakit zein behar dut. Ojo, cuidao. Ai, ama. Zapia. Jokinek egin du. Zergatik egin du Jokinek. Zapizale? Ba, zapieta zitzonen bardagulako. Begira, kasualidadea! Hori egon esperonik. Marito, zer dau? Ez que zer dau? Ez que zer dau? Bueno, va, venga, va, lasai. Ja sigara zapiei buruz izketan. Izketan, ez? Badaude zapi batzuk lozten ditugunak adinarekin, ez? Amonaren zapia, o zapi zuria, aurrera. Zapi zuria. Oie dia antzinako zapiak, baina orain modan daude, eta hemendik aurrera bastante ikusiko ditugu. Abai? Ze gertatzen da? Euskaldunok erabiltzen ditugu oraindik. Ze pentsatzen dugu zapien inguruan? Jokin galdera bat, inoiz modaz kanpo egon dia zapiak, edo beti izan dia modan. A ber, hemen, Modan egon dia. ze gertatzen da, iparraldean da biziganak freskatzen dunen da komodin del publiko. Ez poltsuan, batez ere emakumeak askotan eramaten duzue, freskatzen du, fularra, lepoan jarri, eta listo, orduan, Euskaldunen boltxotan, batez ere emakumeetan, mast bat da, beti eramaten da. Eta ez hor bakarrik, eske buruan turbante lesbe, amen, Euskal Herrian askera. Baina garrantzia zein da, ezin dela erabili zapi berdina bizitza guztintzear. Zapik ere jubilatu inbardian loteka. Zenik badazkan lagunak, zapi beltz bat erosi zutenak, eta orain zapi gris bat daukatenak. Eta horri lagunak, jubilatu inbarda. Orain txe jantzita daukazun zapi hori. Ze, Zainzut, gehiago ikusiko nuke. Jubilatu klub batean, gaztetxe batean, baina. Baina hori da kontua, jakin behar da gauzak ondo eramaten. Hortxe dago gaztetasunaren sekretua. Esan dizuet, zapia nola daramazun. Ba, gauza bat esango dizut. Eskerrik asko, merezitako txaloa, txalantzari gabe. Guazen horriztera. Euskaldunok nola jatzen ditugun, eta zuebiak adi bideoari. Adi. Adi? Adi beti. Adi beti. Zuek badakizu zein izango den udazken honetako la osagarri estrella. Zapiak. Bueno, dauzkazu fularrak ja, hundiak. Ba, fularrak eta pañuelonak de la marca, buena marca. Hola, pañueluak, fularrak, eta... Emakume bai. Eta gizonezkoak ezin dugu? Bai, hombre. Baina ez dago jurai. Estilo pixkat emateko orduan. Bai, nahi ikusten mazu beti dotones. Hay que encontrar un novio. Ba, hemen, bakizue. A ver, honek poltsuan daga prepatuta. Baina espadare. A ver, guazen. Zuk erabiltzen dituzu fular luziak, baina, bai, pixka da mona, baina eske pintaxare bai modan dago. Zuzu adidez, ausartu zara top modura jartzera. Beste moduren batean ere jartzen duzu? Da igual, berez ez baino buruane bai jala jarri. Oieke bai, ze pañueloak ere erabiltzen dira mukizapi bezala, eta nola jartzen duzu, a ber, nola jantzi behar da ondo? Hemen nabaritzen da, esperientzia baduela zapia jartzen, A ber, taka. Eta listo. Miren, Julen, zuentzako erronka badaukat. Eraztun bat eta zapi bat. Zer egin daiteke bi gauza hauekin batera? Bitartean... Azkaratzear, ez begira, jazta, baina. Etxo ez, geldik, utzi ba. Zer dago hemen? Zer dago hemen? Dut? Eta orain? Ahi ba, Bere amazo plentzian da! Gabon, bere amazo
Oso, zapia jantzita, oso grezpari manaiz gainera, bai? Zer modu zakatu, zapia jantzita. Gabon, bikote! Bueno, San Antolinen lehenengo egunean gaude. Gaur berbena zuriaren eguna. Eta zer da berbena zuria? Ba, jendea, bereziki kuadrillak, adin guztietako kuadrillak gainera, txuriz jantzita datoz, mozortuta. Gue guardiari bile gara hemendik aldezka, ber, zerta zetozen mozortuta, baina ez digute esan. Sekretua omen delako. Eta gau, iristen da arte, jendeak ez du erakusten zein den bere mozorroa. Horrez gain, Antolintxu eta Madalentxurekin egon gara, bakizuen hartzuk diren, bueno, oraingo bideoan ikusiko duzue, Plentzeko jaietako protagonistak, ikusi bideoa. Gaur hasten dira Plentziako jaiak, San Antolinak udako azkenetariko jaiak. Eta pregoia emateaz gain, gaur gau zuria ospatzen da. Ba, gaur hasten dira San Antolinak eta hemen elkartu gara kuadrilla osoa bazkaltzeko, gogo askorekin. Orain hasiko da 6etan jatxupinazoa. Bai, udako azken jaiak dira eta beti gogoz beteta gaude zeren gainera Bilbo eta ondoren, azkenak dira. Aurten espero da en plan kuadrilla asko, aktibo egotea berriz, eta kuadrilla berriak bai agertzea. Hemen baskerririk hori etorri gara, eta bueno, ondo pasatzera, orain txupinazo izango da, eta gero berbena zurira joango gara. Eske gaur da gau zuria, eta denok jondar gara zuriz jantzita eta asmatzea, zure lanbidea zein den? Ados? Ados? Badaukazu bat, lanbidea. Bai. Bai, badauka. Eta oso politia. Importantzea da. Bueno, igual batzu gustatzen da. Nik ideia badaukat. Itxoi bizkat! Eske... Marito, ze pasatzea horretik? Zerre? Marito! Earki, Kali, begira Marito. Zer izin egiten noain? Luzaketak egiten ari Oso, a ber, egun erdiz? Ja, badakizue? Zue badakizue zer den, oian? Ez dakit, baina... Susmoa, zer susmoa? Jogako irakaslea. Marito? Bai, nik esango nuke sendabelarrekin lan egiten duela. Sendabelarrekin? Ez. Eske nik susmo bat hartu diot jarri duen arropagatik eta ez dut desbelatu nahi, baina uste dut bere laneko uniformearekin badaukala zer ikusia. Beltzez dijoa? Bai. Ja, zer daukada. Ana! Nitzako da jogako irakaslea. Ez, bueno, ez. Urrengo, Pista! Lehenengo pista. Etxean. Lehenengo pistatxoa. Isilean egiten du lan. Bai. Jokin isilik. Badakit! Ba, nik ez? Ba, etxoin pizkan. Ezin da asmatu
Barkatu irugarren pista para da. Ja, pikauta no. Ez dugu jokatu, gorduan. Ezin, eske... Ahí está. Nik launduko dizu. Nik launduko dizu. Nik lanean ikusi. Peajekoa. Ez. Segi. Peajekoak izilean itaulan. Bueno, esaten du atxaldean, juistu. Batzuk ez da hori ere. Batzuk ez da hori ere. Bigarrena. Komunikaziorako esku ona dauka. Oso onak. Ez. Bai? Hirugarren pista eta iso danok. Ezin da son? Nik aur nahi dut etxean asmatzea eta berak esatea zen lanbidea daukan. Gu iso. Ya está, no vale, zitein. Gaur, azarren. Hirugarren pista. Hirugarren pista. Beti dago izkinean. Gaur bai? Gaur izkinean da. Bai. Redobleak, mesedez. Niriz bakarra super galduta da. A ber, esan nahi? Ez da galdu, vale. A ber, berriz? Vale. Oiana, zure lanbidea da... Ai, badakos! Zein hizkuntza interpretea. Oso, hola, hori da. Joki, ezurra da, ezin du izan, nun baiten ikusi ez du. Beti beltzez jazten zera. Bai, eta inorrez da beltzez etortzen honea. Ez, baina eskeleno, egia esan... Ikusin dezu? Galdetin diot. Zuzea lanbidea, no seke, eta fijatu naiz oso espresiba zala. Tardun ja bueltak anao. Ni seguru nao Instagramen ikusi dezula. Ez. Ezin da asmatu, bere beltzez etortzeatikan, zeinu eskuntza. Egingo dizio galdera batzuk Oianari, etorri da... Azarrena, Oiana, barkatu. Eske... Gaurkoan hitz egin dezake. Venga. Gaurkoan. Gaur ez ez uixilea ningo. Egiten dut, eskuetan ari lasik. Bueno, noiztik da zure lanbidea, nola hasi zinen? Ba, sinintzen hasieran zeinu hizkuntza ikasten, eta jarraitu nahi nun, eta, bueno, tope bat zeon, ez? Eta gero lagun batek, aurretik ikasi zuen lagun batek, esan zian bat zegoela goi mailako ziklo bat, interprete izateko, eta, bueno, modu bat zala, ez? Zeinu hizkuntzarekin jarraitzeko, gorrekin eta gorritxuekin kontaktuan jarraitzeko, eta orduan apuntatu nintzen, asko gustatu ditzaidan, da gero lanbide bihurtu nun, urte batzutan, 2007-tik. Wow. Eta zure egunerokotasuna nolakoa da, ze egiten duzu? Bueno, orain nago irakaskuntzan, baina orain dela gutxi arte izan da elkartean lan egiten nuenean, ze, bueno, interprete bezala ere arlo ezberdinetan egon naiz, elkarteetan lan egiten nuenean, gorre edo gorritxuek eskatze dituzte beraien beharrak ez, komunikazio beharrak dituztenean, edo medikoaren joateko, edo konsulta bat egitera joateko dendaren batera, edo banku batera, edo paitegira, edo gure eguneroko edo zein tramite, edo zein... Eta orduan, bueno, beraiekin joaten gara, hitzorduak adoste ditugu, eskaerei erantzuten diogu, eta pixkat oizan. Eta gero hezkuntzan lan egin izan dut, normalean ikasle batekin, klase guztiak interpretatzen, klaseetako komentarioak, dana. Klasean esaten den... Osa, irakasle batek ematen duen klasea, nola baitere, helarazten beste ikasle bat. Bueno, DBH-en horretaz gain, DBH-en batez ere, ikasleek beraien artean egite dituzten, posible da norbaitek txiste bat egitea. Orduan zuk txiste hori ere interpretatzen duzu, egon behar da integratuta klasean. Eta irakaskuntzakin aizeala, zeinu hizkuntza ez da hizkuntza universala. Ez. Orduan, euskeraz badago zeinu hizkuntza? Zeinu hizkuntza ez dago lotuta ahozko hizkuntzara. Guk bai egiten dugu, ez? Ni adibidez gai naiz euskarara edo euskaratik egiteko gaztelaniara edo gaztelaniatik, baina ez dago lotuta ahozko hizkuntzarekin. Orduan guk erabiltzen dugun zeinu hizkuntza da Espainiako zeinu hizkuntza. Gero katalanek adibidez badaukate beraiena, onartua. Bai. Hemen daude aldaerak. Ez da egon nahikoa ikerketa esateko garairen batean egon zan, o ez, baina orain momentuan guk Madrilen erabiltzen dutena ulertzen dugu, baina aldaerak daude bai. Euskalkiak daude? Adibidez, bai, zeinu hizkuntzako dialektuako, bai. Eta nahi txiki batek, txibatu dit, nik inun sarrera resaden, antzerkia ikasteko, eta abestu inbergenun, eta nik oso gaskia abestet. Bueno, uste Euskal Herri osoak ikusi dula, oso gaskia abestetela. Eta orduan erabakinun negua joan data abestea, eta ni ez entzuteko zeinu hizkuntzekin eginun resadeko tribunal guztiaren aurrean. Eta zuk jaietan, Bilbon, Aiorarekin batera,
indezu, zein Nere lankide batek egin du, aurtengoa, nere lankide batek. Ni aurretik egonda nago, Bilboko txupinazoan, urteetan nik egin dut, eta gero releboa pasanio lankide batek. Eta aurten berak egin du. Bale, baina bideo badaukago. Txupinazoan, beti Bai. Oida, a ver, eske bideo badaukago. Bai, bego da bera. A ver, ikusten zagon. Prozesoratzen eta emozioz bete-betea bakoiontatik abestea metzik ederrena da. Eskerrik asko benetan oso arro sentitzen naiz eskerrak aitatan. Eta lehendik ere abesti hau ikusi izan dugu zein hizkuntzan, baina hor kantatzen ari dena beste gauza bada, baina ikusi ez dugun beste letra ere diferentzia. Ez que ni egin zan horako esan ez. Eta zuk egin zenuna. Baina oso politxa. Oso politxa. Gaur egun ze ikasketa egin litezke adibidez zuk daukazun lanbidea izateko? Goi mailako zikloa zan, 2016-17 arte, eta gero ja desagerrarazi zuten, ze Espainiako ministerioak erabakizun gure lanbidea zela, hozko interpretena bezala, orduan unibertsitate mailako ikasketak izan bar zirela, eta orduan gradu bat izan bar zela. Eta orduan desagertu zen zikloa, baina oraindik gaude graduaren zain. Momentu honetan estatu mailan, hemen Euskal Herrian ez daukagu Madrilen ikastea, edo Katalunian, baina Katalunian beste zinezkuntza bat darabil. Labur, Marito? Bai, ez, nik bakarrik esan nahi nion, nik lehen esan dut, ezagutzen dut, eta ikusi izan dutela lanean, giza eskubideen zinemaldian adibidez uste dut, itzulpenak edo egiten dituzuela interpretazioak, eta aldarrikapen bat egin nahiko nuke, nik jaialdi hortan bakarrik ikusten zaituzte dela lanean, adibidez zinemaldian edo beste ekitaldi askotan, ez zaudetela, eta uste dudala, egon barko zutela horren. Eta lan hori ere oso garrantzitsua dela, eta, bueno, gora ipatzekoa. Adibidez, nola esaten da, egiten da, gora bihotzak? Hori da egiten diogun galdera guk gure buruei etengabe interpretatzen gaudenean eta interpretazioak prestatzen ari garenean, ez? Bale, gora bihotzak. Bale, nik badakit programa bat dela, baina ez dakit izenburu hori adibidez, zeinek sortuzun eta zergatik edo zer adierazteko. Orduan hori jakin beharko nuke benetan zulializateko. Niri orain etortze zaizkit, ideia ezberdinak, ez? Egin dezaket literalki. Bihotza da hola, baina ziurrenik ez nuke egingo hau gora bihotzak esateko programa honi lotuta. Erabili daiteke ez ikonikoa den hau, berez ez dela zeinu bat, baina ez, bihotzak eta gora hori da. Hola da gora? Bai, gora. Begira, begok egiten du askotan, ez? Gora Marija, gora. Gora azten nagusia. Eta miren nola esaten da? Miren esan beharko genuke deletreatuz. Zizki, eta hori ez da zeinu hizkuntza, da zeinu hizkuntzak darabilen erraminta bat. Izki esatearena, zeinurik ez daukaten hitzoiek. Eta idealen alitzateke, edo normalean gorrekin kontaktuan bazaude, edo gorritxuekin, lehenengo gauza ez, beraientzat lagungarri dena da, pertsona bakoitzari zeinu bat jartzea. Nire adibidez hau da. Nitaz hitz egiten dutenean, zein hizkuntzan, ez dute OIH egiten, baizik eta oiana zuzenean. Eta bukatzeko? Bukatzeko. Kiskun-kaskun? Nola litza? Bai, holako erronka asko edukitzen ditugu. Ez ondo, nola izan? Kiskun-kaskun. Eta arpegiak ere, zuk jartzen duzuna asmo horrek edo intentzio horrek ere kontatzen du, ez da? Bai, intensidadea eta adierazkortasuna, eta gero hitzen esan nahia, zeinuen esan nahia aldatu daiteke aurpegik eraren arabera ero, bai? Oiana, eskerrik asko. Zuei? Mila esker. Denboraz, kiskun-kaskun gutxi. Kiskun-kaskun izan dugu zurekin hitzaiteko. Aldarrikamena asko guztau zait, beste Oiana. Eta ea asko ikusten zaitugun, eta zinemaldian ere, laizte ikusten gehan. Mila esker. Eta musu hola, ez da? Musu bai, musua internazionala da. Hoi da. Gora, ondo? Biotzak, gora. Eta eskerrik asko. Bai, Oiana, eta nola litzateke orain? Nola litzateke orain? Ander Elordui? Ander? Ander Elordui nola definituko genuke? Ai, Ander Elordui! Ander Elordui hola da! Itxai, izango litzake.
Bueno, esatzen gauza, ba, ondota. Bueno, bai, harrilla, hemen Baina esan gabe, itzein gabe. Hau da. Hola da. No, beak ez gaitu. Andere lortu jaurrera. Bakiotik. Torriko gara, ze ondo gaude. Duzuekin, urazpian. Hortxe, urazpian. Bakio neuria bada, gu ere torriko gara. Ze ondo gauden gu urazpian. Gaur, egun garrantzitsua hemen, Bakion mozorro eguna, familia, kuadriak irteten dira denak mozorrota, zein mozorro interesgarriak egiten dituzten herri hauetan, ezta? Ez verdad? Bai, badakizu zemat medusa egon diren aurten hemen, eta horretik medusa mozorro, hau, aiama. Gaur, egun garrantzitsua goizan, eneperin izan gara, San Juan de Gaztelugatzen Bakiok eta Bermeoko alkartak batu egiten dirako bertan, eta gero, bai, orain arte grabatu ez duen erreportai bat grabatu dugu, pertsona ezagun batekin. Ezagutzen duzuen pertsona ezagun bat. Hola, rubia, indartsua, harri jasotzen eritzen da. Ba, bai, gure Carmelita. Ba, berarekin, mikro utzi diot, ez dakitea zelan moldatu den, ikusi ezagun bideoa. Eldu die jaixek Bakixora, hemen gauz, Bakixon, baina Gaztelugatxe inguruen gauz. Gaztelugatxeko ermita oso famosu da, baina gaur herri kirolak izan die famoso auzo honetan. Hainbeste reportaje uda guztian zehar, baina Carmeli tokatzen zain ja herrikiolak zurekin grabatzea. Zebat kilo jaso duzuz gaur? Ba, ez dakiz zemak kilo izen dien guztire, 3 harri diferentekin indogu erakustaldezen, ebi eta bisok, bakotxa bere harrixekin, eta guztire ez dakiz zemak jundien, baina, bueno, jasota geratu dira bintzet. Diferente sentitzen zara, zuzenan sartzea edo reportajean sartzean? Raro, jata oso raro, Hemen hanki sartu aldozu, han ja zuzeneko hanki sartu alden konpondu biozu berehala. Bueno, modalitate ezberdinak ikusten gabiz? Bai, hori da, bai lasto jasotzen, Garbine eta Jon, gero Aritzek eta Xabatek txokorratzen egin dabe, nire nebie Jonek eta nik harri jasotzen egin dugu, eta gero amaitzeko Asier Zubiagak barrenadore lanak egin dauz. Ez, dabil. Ina, bez, ondo. Bai, ondo. Gainetik begiratzeko. Bueno, hau hemen ospatuten dan egune da San Jolos egune. Eta ebi zara zu nonos herrikiroletan? Bueno, nonos ibili gara, bai hemen nauzoan, eta nonos ibili gara. Trontxie, etxinge, gudea, sokatira. Gaur hemen San Pelaion eitzen da lehenengoz autoridadi edatoz Bermiokoak eta Bakizokoak, eta San Juanera doaz Bermiotarren autoridadi edo apurtxu bet edo ez da izere itzen. Hor bi herrien arteko liskarrak edo konpontzera? Bai, eta gero hemen San Pelaion egiten da musikie, eta gero Baskari zeitzen du Barrizokoak, eta gero gabaz, osta bere Bakizora, mozorro egunera. Carmeles izazola! Ze marabila da, Esan du, grabazioan ezin da kalerik egin, baina kalea ere sartu du lorduik, Gombiaz doa bigarren, ostra, guazen ze... Honekin ez azarretxako menida. Hemen da Zarauzko marrazoa. Zarauzko marrazoa. Jule, zure galtzak oso erosua dia, esan beharra dugu. Baina nik jantzita dauzkadanak edo zuk dauzkat? Ez nik jantzita dauzkadak. Bai, ondo zaude pena. Oso ondo. A ber, erosoa berda. Zarauzko marrazoaren bila. Ui! Kaixo, Pablo! Ostra! Julen! Ze? Esan die hau etxetik ekartzeko. Pentsa dut pintxa. Genula amarretan esan die gertuatzeko honean. Marrazu gurpilduna orain? Bai, esan du crossfitean moduan daula gurpila ez dut inoiz erabili baino, esan die ekartzeko etxetik eta hemen txenaiz. Pentsa dut pintxazu hau kidezula eta laguntza bertzen. Eta zetorri zara, honen gaina ez, hau ekarri egin duzu? Arrasta egarri etxetik. Ze egiteko, zehazki? A ber. Erakutzi nahi nizun ariketa txiki, oantxe inventau dut, Bai, oantxe inventau dut eta brilla zidu. Igual dio. Bai. Zuzenen ari gara, nahoritzen da. Abaitxu, oso ondo. A ber, miren. Puntxa bat, gurpilari. Venga. Nik eutziko aterkia. Ez zara bainere crossfitean aritu? Bizte hain biliko naiz crossfitean. Eman. Patinete gurpilu da. Zein berda mendik? Bai, gutza, oantxe gautxera diket. Venga, goraino, Venga, no ganez. Vuelta. Oso, na. Eta baize, bota. Bota ez, utzi, xua, beko, Vale, nik egin gut, ariketa bat oso crossfiteko dena. Zein? Eldu no, a ber, elduko izut. A ver, super crossfiteko. Kontu ze, asma guardu, ze. Ojo, Julen, a ver. Argi,
Bai, kontuz. Nola? Buelta ematen zaio? Jule. Txo. Baina pito txikiak eta gurpila. Beste behin bakarrik egin gaut, Dale, ni baiztu gaut. Txaba! Esango nian desastre. Egiten nahi algea. Nik hori ikusi egite dute gurpila handiagoarekin, baina gaur Pablok ekarri du hori. Ari gara bustitzen, sartu gara barura. Zarautzen hasi du goiti benata, barura gatoz. A ber, atzertiak hementxe, bai, oida, hementxe, baitu. Pablo Kazali, songi etorri, barura. Kaixo. Hartu zure lekua. Kaixo, ana. Ze ez da broma, 10:00 puntuan, kanpoan euria ari du. Euria ari du. Bestela, uda ondo, Pablo. Bueno, eguralditik txarra, igual. Zarautzen kaxka. Baina, personalki zuk zure uda eta zer moduz pasatu. Ondo, gozotxu, bai, guztua. Azken 8 hilabetea pixka bat... Kaskar. Kaskun, Bueno, kirolare behira, bai, bestela oso ondo. Bestela oso ondo. Oso ondo. Beste guztia dena ondo. Bai, zoragarri. Baina zu kirolaria zara, crossfit laria zara. Crossfitero. Crossfiterra. Crossfiterra. Crossfiterra garela. Crossfiterra. Batea berriz ez, Ez que azken aldi faltan bota dugu, gimnasioan bai. Han egon, guandik ezautzen gara. Filita, mira. Orduan, crossfitak ero zer den zehatzagot azalduko dugu, baina ze pasatzen zaizu zure gorputz hortan, Pablo? Ez, guainala urte bete eskax, beraunian mina asko hartu nun. Rotura partea txiki bat, eta buelta asko bandizkit, ez ditutzi nire honian egoten esango deu kirola arluan. Eta, bueno, ja uste etapa hori itxi deula, orduan urrengo azte ibera txapeketa txiki bat gatela ondo ikusten naiz, eta, bueno, haber, buelta zoragarria dan. Ondo ikustetea o ondo nahi dezu? Desberdina dana. Nik uste bilak. Bere buru ondo ikusi nahi du. Bere buru ondo ikusi nahi dut, ja urduri nago pixkat, baina ustez, eta ezaututa ja denbora asko ni joala kirol mundua, nik uste ondo nagola. Eta gauz bat adibidez, jendiak esatego udaran deporte gutxi gaitala, ez? Kirol gutxi gaitala. Crossfitare bai, neguan gehioitea udara baino? Ez que udan gaude, ez dakit... Udan gaude! Udako galderak inberditugu. Orduan, udan crossfitak gehioitea o gutxi joitea? Gutxi joitea. Gutxi joitea. Ez que banekin ikoni. Ez da, nik uste beste kirol guztia bezala dara, ez? Dana. Baina kompetizioak asko dute, ja, ez? Udan, barka bai, Jokin? Egote ja kompetizioak, esango deu apiriletik irailurrira arte asko daudela, eta ez dakit, dinamika mantentzeko iguare bai balio ditula txapeketa txiki horiek, baina, bueno, berez, oiko jendeak eta ez dut entrenatzen. Orain gehi, irailean hasiko gara berriz ere, pila jarrita. Jokin? Nik lantza dakatena da, jendea boxea kirolaitea juten da, o beste zerbaitea? Beste zerbaitea, asko. Gehiengua. Nere ingurun, bueno, astean bostetan jutena ez dakite, eta nire beso berdina dakate, ez dakite, behar duten crossfiten. Nik esango nizun leku sozial badala. Ez dit, egia da, batzuk bagaudela ni adibidez entrenatza guten naizena, baina gutxiengo... Igartzen jatzu, ez ni bezala do. Gu juten Ana da, igartzen jatzu. Bai, Hau crossfita egiten duan agoitiak asko ez da, mingaineko muskuloa eta lan duta. Muskuloak ino paino beto daukara. Makina isotonikoan ondon jartzea. Baina crossfitter ez garen hoi, azalduko diguzu pixkat crossfita... Bueno, azken batean entrenamendu militar badela, ez da? Da, kirol asko elkartzitun kirol bat. Urtero, esango deu, kirol horren indarra da, beti sartzeuela gauza berri bat. Urtero, bueno, marka bada, marka pribatu bada crossfita. Hasiera batean, da kirol baten gehitura, kirol asko maitura, intentsiadekin lotura handia dakana, eta beti dakan bereztasuna da, ezaugarri berriak sartzitula, eta urtero markak ariketa bat sortzen dula, edo elementu berri bat atzen dula, eta gehitu iten dira dinamikari. Eta hori presentatzeu, CrossFit Games edo munduko txapeketa. Urtero berritzen da. Urtero. Eta igual horrek engantzatzeu? Nahi engatzeteit ez jakintasunak, dala aziren kirol bat atzeite duna, sartzen zenian gimnasioa ikustezunean ez dakizula iten. Bueno, igual, ate itxi da, bani. Ez, baina nahi horrek erakarri iteit. Eta horregatik gustatzea asko crossfita. Da, eman. Esan. Dizak isilik. Ez. Bilok kelio gehala eta... Beitu, ez derrezan gabe. Beitu. Ez da?
Ai, bai. Kaixo ekipo, bueno, nire galdera da, jakin daia crossfiteko azkeneko urte bat zaizkizula, eta jasi zala zure gainontzeko hobby bizioa bidea iten, BTT eta hola. Ia, zure datozkin urteak nola ikuste dituzun, ja, crossfiteko gaixotasuna pasatzen zaizunean, nola ikuste zuen. Así que, a ver, zer entzutezun, Ale, aio! Ui, crossfiteko gaixotasuna! Aurrena. Ez hau konkistekoa da, ez hau zen duzu? Behin, bilagun senegaldarrekin nola bukatuan taberna batia. Venga. Hori da erronka! Badiekoa da eta pasa inda. Erronka da hori. Erronka da. Eta engantzaren baino guri lehendabizi interesantzen zaigu segalariena. Adesleikitxon eta zeta bernan. Enaiz taberna izena golatzen. Ana, baina portutik oso gertu zehon. Portutik gertu, eskaskodoz. Eta ze gertau zan? Nik poso paranda gutxi nitu, bale? Horrekin hasiko naiz, bai? Bale, rodaje ingabe eta... Bai. Eta igual gara hortan pixka gehiago initun, baina bueno. Bueno. Eta... Horrekin jugilan kanpina eta 3 egun pasa eta, bueno, pixkat mozkortu nintzen, da dantzan hasi nintzen seleganateko bez batzukin, korrito bat intziguen, tabernakoak, eta erdian izan ginen, justu pertsona hori, ni, eta bizenera galez, esango deu dantzan, hola. Oza, topera... Bakoitzak egiten belako dantza bere estilo, da? Arritmikoa nahi, izana. Ez da ekita. Bueno, baina korru behi eben da, zeuri begira. Nik uste ridikulua izan, baina igual. Lehen etoia zan, no zan? Lehen ez da guatzen, ja. Lehen esan dugu edo, lehen deitu dizugu, esan dizugu, eta ez dugu guk asmatu, Zarauzko marrazoa. Jo, el eslogan. Zarauzko marrazoa delako, Pablo Casares. Hori izango du berak. Deitzea alaxe, igeri ezakilako, iten crossfiteko ireak ez, gezurra. Bueno, bilak igeri indet, bizitza osuan zehar. Ondo itezulako igeri. Xeo egiten dut, Eta sartu nahiz kirol batian, nun igeri ez du inor egiten. Eta lehen urtean munduko txarbeketan, nintzen bakarra igeri ondo iten una. CrossFit Games edo lehen osaneten txapeketa desi hortan. Eta nintzen bakarra igeritezuna, eta horren ematen nun, Phelps. Tiborko marrazoa eta Zarauzko. Beste garauzua ez eskaen 25 metro egiteko, orduan pixka zan pelikula exagerau. Azure, zen hori. Eta, entera honaiz baitare, Zarauzketa, bueno, getaia Zarauz, bai. izan dezula, inbeste guztau zitzaizula guain, bertan sartuta zaudela. Justu kontrakoa. Ez zaten gustatzen. Igeri, izate eta arruan lanera. Gauza bat. Nere rioia irakurriko, Hau ja da, bere literatura. Mire, bro, igerik eta asko guztat ezait, eta geta ez erautik antolatzet, eta izugarri maiteten froga bada. Baina egia da, igeriketan enakala gogua ordu erdiz igerik itaiteko, eta beti froga motxak iten ditun. Ordu erdi, esan dezu, geta itizara. Zematen dira duzu azarrik. Ez edin esketxi 35 minutuatik, ingo nun, oberenan ere momentu nenian ingo nun, 37, 36, egin nun gehiago ingo. Julenen tankeran. Antzera, Niretzat, Getari Zarautze dauka, arazo txiki bat eta da, igeri gehiago egin behar dela. Bestela, herrikiroretan zer moduz? Andoni gertukoa, baina gaizki, ni gaizki. Tentatuko zintuzten, behin ere esango zizuten, etorri, argi. Hombre, eske crossfitter danak, herrikiroletan da. Ez que anak esko daki. Gehiena... Ni naiz izango, Konfirmao. Argi geratzen da, zuetan. Begira, guk, saio hontan gora bihotzakin dauzkagu gutxinez bi crossfitter. Arrilla, bosgarrena, Carmele G, eta gero Ander Elordui ere oso. Pentsatzen duen Nogales izan bertzen, nola? Joli. Ander Elordui eta Carmele G, gaurko bigarren eta beraz azken erronkarekin, bakio! Kontuz, estrategiak iten nahi dira horretetik. Hori da, bai. Un crossfiteroak, Carmele zuzen, ni ez? Crossfitera bai, baina mozorro zalea ez. Hemen mozorrotzen dana beti nie, Carmele? Bueno, mozorrotu bida, mozorro biti dira, nien ez da karnabaletan, edo, bueno, programara, bolan, mozorrotzen. Bueno, proposatzen dut, azkeneko programan, proposamen moduen danok mozorrotzea. Alan dabe, hor uste bitartan hasiko gara, gure laukota gaz hemen bakion, naga joan hartu lekua, egin hilara. Espera, txaina? Ojo. Eta bizi-bizi goaz gure erronka eder honekin. Ander, hiru, prest, bi, bat. Pablo, bakizun marka daula berrogei altxalutan. Pero ez aldi, horre bizarra posatuko.
Taxian seguro. Bai, baina 42 pertsona nortian. Baina nesak mutilak. Aterazuk zure kontuak, Pablo. Bola horrek pisatzen du 40 kilo. 40 kiloko bola da. Eta da, ea 2 minutuan zenbat altxaldi eman 40 kiloko bola. Ondo. Minutu erdia ja egin dute. Bakia bola 1. Regalimo. Andoni ingo zituen berretik baganik. Behargarrik. Hori da. Zaniko balaztara bagunako Carmela jaskatuko jo, zetua. Arri jasotza lego. Oso sexia da, Hau badakio, hauek ere bada jada. Slikerri txiki jantzen nun eta sexy ez neon. A ber, ni jantzen nun eta sexy. Zuri da eskiatzen izu baino bai. Minutua egin bedakion. Oraintxe bete dute lehendabiziko minutua. Bigarrenaren faltan. Lehen egin dituzte 13. Bai, egia. 13 jaso dute harria, baina eta zipozi jarri dira. Ojo, Bai. Bate egin hartuko, ojo. Honeko zuko jasotzeu. Behat batekin. Horren oso nire bietan, Horre bai, jasoia. Golpe bakar batean, gainera, Azterak ustaldia. Carmele bera ere ez dut baino nekatu bitu. Ez que gauza Horre bai. Txaba! Ez que nik argitzen. Azken 30 segunduak. Oraino. Honek, baitu honek nola altxatzen, pipa. Hone bai, no indica. Oso, ez que... Pablo Gurpina baino ere errezago. Bai, eskarro. 10 segundu. Venga, azken txampa. Azken 10 segundutan sartuta. Abakio. Nik eunen baten platoan inbar badego hau. Beste bat, 18. Lur da launan eretikoak. Eta honek azkeneko bat. Venga. Baiet. Hombre. Emeretzi azkenean. Eta emeretzi jaso aldi. Primeran. Arki. Egia hauek ere ze kontentu. Haupa, bakio. Ospazteko moduelaz, jaigiruen gainera egonda, tablako ondo eginde. Bai, hori, lan polite eginde. Bakion kriston festado. Bagoaz trapa gara, sakuekin. Aio. Eskerrik askota gau pasan, eskabutila, gau badakio, guzti gabe bili. Orain ere, epelak eta bi ari ditu, goitik bera zarautzen behintzat. Pablo, galdera bat. Bota. Txintxo portau geha zurekin, ez da? Bai, banekin. Ez gea, hola, kaina ez dizugu eman. Ez que mensaje da jasoitu nik gaur bi mensaje, ez dut zaitun jendiatik eta esan dit, eman kaina, merezi du! Baina nik uste, ez? Ba, nik baina persona nahi, zela? Maitasun kaina, zaritzen, Pixka gutxi hartzatu. Ez que horretzen eman kaina. Pablo, biharko planik ez badaukazu, apuntatu, 9 eta 4 hasiko gara. 9 eta 4 bihar gora bihotzak. Eskerrik, Pablo Casalis, plazer bat izan. Azken orduko albiste daukat. Marito. No, bales, badakizu ez. Bai. Badakizu ez. Bihar ere tapatu. Tapitxoa. Azken orduko albiste daukat eta bai. Egia da, bihar ere, eguzkia ez dela aterako eta euria egingo duela. Toki guztieta. Eguzkia aterako dela, zarautzen. Mucho bihar, bihar arte.